Reis Karrere naiz, Donostiako EH Bilduko hautagaia. Intxaurrondon bizi naiz eta 52 urte ditut. Bueno, nik uste dut Rekalde Taberna Donostiarrentzat oso esanguratsua dela, ez? Alde batetik hemen asko sozializatu dugu batzuk eta ere Donostian Donostiak bizi duen egoera tamalgarri honez, nik uste dut oso adierazgarria da, ez? Azken urte hauetan sufritzen egian nola baiteko partezarreko kanporaketa eta tabernanek mendik jun izatea, hotel bat eraikitzeko, ikustete irudikapen oso ona dela zer gertatzen egian Donostian ikusteko. Bueno, politika egintzen berez, politika nik uste betidanik egin dudala, ez? Baina herri honetan politika ere asko jarraitu izan dugu, baina politika zuzenean nik inoiz ez dut egin. Orain sartu naiz, pentsatzen dutelako nire ibilbide profesionala eta pertsonala orain herritarren zerbitzurako jartzea oso interesgarri izango litzateke. Alde berean bildurekin bat egiten dut eta proiektua asko gustatzen zait eta bat egiten dut. Bueno, horrein frente politikoan nik izango nuke okazia hortez, ez? Estatu batuetako momentutan emakume gaztea, ere migrantea edo bintzat bere jatorrizko emigrantea, gaztea, ere herritarra, politikari beste kutsu bat eman dion, bere diskursoa asko gustatzen zait eta nik uste eredu oso ona dela. Hiri honek erronka asko ditu, baina nik uste funtsezkoan erronka nagusia da Donostia hiritarren zerbitzura jartzea. Arazo asko dauzkagu, dago etxe bizitza, turismo, turistifikazioa eta lan baldintza duinak asko daude, baina hola labur esango nuke hiritarren zerbitzua jarri behar dela Donosti. Pertsona historiko bat begira, esango dut Gladys ikurra bat da, ez? Berak defenditzen zuen natura eta politika ere eta gizartea beste bide bat hartzeko modu bat eta bera borrokatu zuen. Nik uste Donostiarrentzat ere pertsona importantea dela, ez? Ikurra da. Nei espezialki gustatzen zaizkit estropadak, betidanik. Familian txikitatik ere etortzen ginen Donostiara estropadak ikustea egun zoragarri esaten zen, gainera ez bakarrik gero aldetik, baizik eta guk estropada benetan maite genuen, ez? Bagenek egun eta oraindik ere asko jarraitzen ditut estropadak, zeintzuk dauden ondo, zein gaizki eta asko apreziatzen dut. Izarren hautsa, Mikel Auearena. La muerte lúcida Paloma Escabadasena. Handia pelikula ikaragarri gustatu zitzaidan. Bueno, hemen Donostian aukeratuko nuke Aitzole. Aitzole nik uste dut gurekin arlo askotan bat egiten duela, emakumea da eta segurazki, bueno, hautagaien artean bintzat hori aukeratuko nuke.